Pres. Hasi dira. Bide lanean. Zuen animoen beharra izan dute bai. Lehenengo amaitu dira. Venga, matika jarri, berrizko jatea. Jon hirugarren enborra amaitzear, Rosario laugarren hasita. Rosario amaitzear da. Amaitu! Egurrean egin barreko lana. Laizter dugu hemen, borobilean korrika. Rosario tikadea. Jon ere hortxe. Gura da zer basetzen da. Segi, bero. Marian. Bera. Marian. Rosario lanean aztar korrika. Oye, bera inara. Mendik anasita inara. Bera jo. Hasi da. Bera. Jon bukatzear. Segi. Rosario hasi da. Jon bukatzear. Bukatu dut Jonek ere. Korrikan estera. Eta biak korrikan. Berrogeita hamasei Jonek. Gehienetan ari gara gustora eta ikusi beharra dago, hemen orain sortzen diren apustuak, Tolosako Arria Bizente artekoan ere izan nintzen, apustu zalea. Hiru faltan Rosario. Laizter amaitu gaitu bere lanak. Ikusi beharra dago, baina nik uste, apustuaz eta plazaz plazareari gara. Kirolari elkarrizketak egiten eta ere egiten ditu, baina... Berrogeita hamazazpi minutu. Azken metroak. Gaurko desafioan aizkoran da korrika, eta 6 minutuko aldiakin. Eta ez dakit, nahiko aixa kruzatu. Bai. Beldur pixkatekin etorren ez aurren nian, Ostire izoatu banakan, ikurdi masalien, eta horrekin beldur pixka bat. Erun pare bat iribili gabe, ez nakin nola hasiko nintzen, ondo sentitu nahiz da, aurrea. Ezkoran aixa eta korrika ere, Korrika egin izan bildurrik ez naukan. Hortak korrikalari jaiuatzea. Errexat, ez zen, korrikitia, ez nahiz gehiagin korrika baino, hortan badakit, errexat ez zen gauza da, berezkua, aizkola beldurrik egin ematen da. Aurrez izaten zen, aizkoran zeo zer gehiago zen aiz mendita, baino? Nik uste ez dula, ez dula bereik eman, ez du, eta izu, egoera hauek ez dut ikeuten da. Baina igual batek ez eman da bestiak uste baino gehiago eman, hori denetik izan dut, Ni tankera banakan, tankera hontan, tramitutan da hole bilinek. Hortza badokat, baina nahiz atrebitzen. Hola, desafio mundu hontan da zeitzeko asmoak gine?
urtiak mehun india eta beste ibilbide batzutan ebilia eta kontu dut gure urtia pasa. Eta bat, berreita bost, ez da asko iti hori. Grina, grina. Mate bat, hortze bat zut, tentatzen bat, Ikusiko dugu, behun batzuk, arrasatuta. Disfrutatu ba, urrengo honetan da. Eskerrik asko, Bale, ba, osadio, zuei. Bale, postu bukatu hola, ja, minutu batzuk. Ez da gira pixkate lasaitasuna patxada hartu eta atza biratzeko demu eukidezun. Ze gertatu den horre aizkoran igual uste baino motelagoa itxuzela eto, Bai, hirugarren enborren ja kakaindet. Potx. Bai, indarrez, hor geratu naiz. Eta ja ezin buelta, Gero uste nun momentu baten aurreat ingo niola, baina... Eta ja ni baino lehenago korrik hasi danen, baina... Aio. Baina, ze igual tensilua, pilautakoa aurreko honetan, ez dakit, izan da, plaza batetzeak, ez dakit. Beroare, bai. Beroa, bai. Hagoa... Eston pasta indanakan, demuzin. Eta bai, jendea dena izangoa, esperientzia berria, ez dakit. Bai. Gorra hintzai, asko. Bueno, bentsa bukatu eta bukatu zuela, nik uste jendeare diberte joala, arratsalde hona politia pasadula, jarraitzaileak etorri dira, noendikan, lagunak, ezagunak, ez dakit. Ni beldurroinakan da, nik uste jendea uste dut zaiola. Espero, behintzat. Hoxate zenun aurretik ez, bintzate ikuskizuna eskaintzia eta etxe askutia, hola, Maia minimo bat ematea. Oida, bai. Ez dakit eman dute, baina, bueno, saiatu nahiz bintzat horre, inorrek ezin dit leporatu. Mendik aurrea? Aizkorekin bintzate segitzekotan da, ez? Jarraituko. Noiz behin horbaitek aposta botatzea bi aldiz pentsatu dut. Bai, baina arte, dituzun hirurake besteek, aurkariak desafiatuta izan da, ez? Bai, baina hostia, korrika eta gehiagik izan da, ez? Bi proba elkarrekin. Hombre, aizkorako aposto bat izango baliz, batea bukatu dugu. Bai. Naiz eta galdu, hortxe onda, baina korrikakoa soberan zeon. Bueno, probatxe dagoena, jakiteko zer dan da. Doi da. Erki bai hor, zorionak indako lanagatik eta... Eskerrik asko.